aire proiektua bada, Maurizio Liturria oinarri edo daukan proiektu bat, baina bada be bai musika tradizionala, popularra edo, nolabait ekarri nahi duen proiektu bat, eta baita gazte jendeari abotza eman nahi dion proiektu bat. Hau da, Maurizio Leiturriagaren itzala, itzala ez da agian hitz egokiena, baina, Maurizio Leiturriaga proiektu guztia bustitzen du, baina badaude bestean bat gai proiektuan edo dokumentalean ikusgai egongo direnak. Transmisioa zentzu askotan, lehendabizi Mauriziaren izen hori nolabait gaur egunera ekarri nahi izan dugulako, gazte jendea izan dadila apurtzu bat gidari eta Mauriziari buruz horrelako erreflexio bat eta hainbat gaiei buruz hitz egin nahi izan dute, eta gero bai, nolabait figura hori ignominiatik edo atera eta ekarri beraz bai badauela transmisioa zentzu askotan, hizkuntza, kultura, musika, transversalki proiektuan hainbatetan ikusten da. Justo momentu honetan edizio edo muntaian gaude, udan grabatu genuen, uztailean eta irailean amaitu genduan grabazioaren parte hori, eta orain buru belarri muntaian, eta pentsatzen dugu, edo gure nahia da behintzat, datorren urtean estreinatzea. Batzuetan dokumentalak ekoiztea eta horrela ateratzea lantzaina da, finantzazioa lortzea oso zaila da, eta azkenengo etapa hau aurrera eramateko, edizioa, batez ere postprodukzioa, edizioa, postprodukzioa, gero banak eta purtsu bat proiektua ikusgai egoteko, crowdfunding kanpaina bat abiatu dugu, gaurtik hasita, eta jende animatzen da parte hartzera.